Gure kantariak dio, lur gorri, harri landu, zizel eta mailuaren kantu. Pentsatzen alduzue, zenbat milioi urtez entzun izango den mundu zabalean kantu hori? Gaurrengo gizarte moderno hontan, zenbait herri edo hirietara sartzerakoan kartetxoa daude. Eta kartetxo batean irakurtzen dugu, alde zaharra. Hain justu, alde zaharren berezitasuna harri landuz egina dagoela da. Eta gaur egun, eraikuntza berriak egiten ditugu, berehala sartu egiten dira. Baina harriz egindako hori badile betirako dela eta sekula ez dela zahartzen. Poeta ere harria zaritu zaigu. Eta esan digu, bideko harriak erakutsi diola beti aurrera egin beharra dagoela. Ez dela prezioa lehenengo iristea, baina iristen jakin behar dela. Eta euskal poetak ere harriz eta herriz hitz egin digu. Eta esan digu, euskal harria ez dela zerutik eroritakoa baizik, arginik trebeena landua. Eta halako batean, euskal harri hori arbola bihurtzen da. Arbol maitatu eta bedeinkatua. Baina, ajolakakeriak urtantaren azpian utzi du arbola eta urtantak desegin ditu arbola eta euskal harria. Eta kantariak ere hitz egin digute gure etxeaz, ormarik gabe utzitako etxeaz, izandakoaz eta kendutakoaz, eta haizeak daraman harrien negarraz. Horma urratu asko dauzkagu, horma urratuak. Eta horma urratuak garrasi egiten dute. Eta gure harriak betirako negarrez gelditu dira. Harria modu askotara erabili izan da, eta harria metafora ere bihurtu zaigu. Hau bakizu ez erten ez da? Ez du ez errausiko ez? Badakizue, David txikiak, Goliat erraldoia, olako batekin buruan jota lurrera bota zuela. Ara metafora bat. Davide bazekien, hurbilea Goliatek ikazpian txikitsuko zuela, desegingo zuela. Hori jakinda, urrutiki bota zion harria. Begira, hortxe esaten zaigu, nola jokatu behar dugun erraldoi baten aurrean. Enrique badaki hori hori, bere estrategietan erakusten duta. Eta harria, metafora izateaz gain, ikasgai ere bihurtu izan zaigu. Begira, behin maisuak, gaztetxoei erakusten ari zen, ontzi bat hartu zuen, harri oskorrak bota, eta halako batean galdetu ziren. Beteta aldago. Eta denek, bai, beteta dago. Ulan poltsikotik harri pixki batzuk ekarri, eta txaka txoko eta bota zituen, eta galdetu zuen. Orain beteta dago? Ez dakigu ba. Orduan, ontzia utzi, ontsatik zorrotxo bat ondarra atera, eta poliki ondarra botazio eta ontziak irentzi. Gero botiatik gurpixko bat hartu, eta bota egin zion. Erranak bete zuenean, galdetu zuen. Orain beteta dago? Bai, orain beteta dago. Bueno, zuen ustetan, honekin zer erakutsi nahi nizuen. Eta batek esan zion. Ba gure egunerokotasunean, lan asko baldin badauzkagu ere, ez dutu ezkero, badela tokia beste zerbait egiteko. Ez. Eni zuen hori erakutsi nahi. Begira, ontzia, ondarrarekin eta harri kiskileekin betetzen hasten bagia era, harri handientzako tokirik ez dela gelditzen. Eta gure bizitzetan, ikusi behar dugula zein diren harri handiak. Zein diren gauzari garrantzitsuenak. Familia, lagunak, osasuna, horiek eduki behar ditugula kontutan. Eta pentsatzeko, baditugula gauz asko, izan gabe ere, berdin, jarraitu dezakegu. Urte askoko ibilera da izaki ona. Eta esan dugu errexegi pentsatzen, perfekzioaren gailurrean
hortxe dagoela gure tokia. Ezan genuke pentsatu behar, benetan ote den toki hori perfekzioaren gainurra. Hemen ere leziotxoa harriak ematen digu. Garai bateko kormainora konturat izango zen, harri puntaz txorrotxa, altxor bat zela. Eta zenbat burutazio pasaute zituen harri punta txorrotxori oraindik gehiago zorrozteko. Eta artistaren batek, makila bat lotu zion harri horrik. Eta begira, ze tresna lortu zuen, janari abiltzeko, eizerako. Eta handik aurrera, zaztakorik bizienez, basurde eta basauntzak eizatuko zituen. Baina erne, eizarako asmatuak berehala beste eginkizun bat betetzen hasi zen. Etengabeko odoritxurtze eta borrokan dabilen gizakiaren lagun eta etsai bihurtu baizen askora. Harria dauzkat hemen, harria zari naiz, harria hitz egin digute, harria, gizakia eta natura. Bino ez aldera geren burua harrikatzen ari. Pentsatu beharko genuke nola gabiltzen, noragoa zen. Natura gure etxea da, bai? Baina ez gaude bakarrik. Gainera azkena etorri ginen. Nork esan digu denen gainetik gaudela. Nork geragu naturaren oreka urratzeko. Begira, ustez, aintzat hartu gabe, hankazpian dabiltzen txingurritxoa. Desagertuko balira, sekulako desoreka ekarriko lukete. Eta gu desagertuta, natura zer egingo luke. Galdu, ala irabazi. Badaukadu zer pentsatu. Egun osoa harrian pentsatzen, gauaz harriak inametxetan. Egoera hori askotan bizi izan dut. Tokia, eguna eta ordua jarriak. Utsik ez egin nahi. Harri hartu eta plazara. Horrela plaza asko ezagutu ditut. Baina oroitzapeni politenak Donostiko belodromoak eman dizkit. Urtetik urtera aleginak zailago nituen, prestaketak ere bai, baina plazara joan da jasotakoan jendeak esaten zuen, ba, honezkero etxean zenbat aldiz jasote du harri hori. Ez pentsa etxean harria harina guazenik, eta etxean ere komediak izaten ziren. 300 kilo gutxita, beste batzuk erantzita, bizkarrera arte zingelditu jasotzen hasita. Egun batzutan etxita, beste batzutan hautsita, ta inoiz kezkaz oten abilen indarrak etxita. Behin, Donostiko belodromoan alegin egin behar duen. Prestatu nintzen, harriaren gara joan, hartuta tiranionean prast galtza lehtu zitzaizkidan. Harririk ezin duen jaso. Hori niretzatzen, txirrindu jarri bati gurpila zuratzea bezala. Galtzak mugitzen ziren eta kolokan zegoen harria. Belodromoan jendea urrutik igetzen konturatu hortaz. Handik minutu batzuetara mikrofonotik. Peruenari galtzak hautsi zaizkio eta harririk ezin du jaso. Ba, algarak. Jendeak algara batzuk ere egin zituen. Baina antolatzaileek, hemendik 15 egunera hemen aizaitugu. Eskerrik asko. Galtzak ederki josi nituen, badaezpadare beste pare bat berria egin nuen, harria furgonetaratuta Donostira. Nere buruai esaten nion. 6 orduko jaialdi baterako milaka lagun etortzen jo, baina gaurko nire saio hontarako ez du jenderik izango. Furgoneta hartu, belodromoan bera rampatxoan jetsi nintzen, da handik gora mutur ateratzen hasi nintzenean ikusi nuen belodromoa beteta zegoela. Iotza zanpazan pasi zitzaidan. Esaten hori beste posible. Honi eskerrak eman beharko zizkio bat. Han ere eskertzeko modua zein zen, harria behin jaso beharren 2 aldiz jaso nuen. Saioa bukatu zen, trasteak argatu dituen eta nire buruan izan nion. Gaurko honek pitatzen dizkik bizi osoko aleginak. 300 kilo jasotzea iritsi nintzen belodromoan,
honek oi hartzuna eman zion saioari. Baina 300 bat Parisen jaso nituen, eta horrek oi hartzun gehiago. Eta garai hartan, hainbat galdera, hainbat elkarrizketa, alduen moduan ibiltzen itzen, lanak, prestaketak, saioak, elkarrizketak, batzuetan, deitzen zidatenean, olako eunetan saioa handa ukat eta joan zaitezteara, eta erantzungo dizuet, eta horrela. Galderak, batzu izaten zian nahiko xelerreak ere, zenbait kazetarik poltsikoan ekartzen ziren galdera bat. Aizu Iñaki, harri hau jasotzeko zenbat kiloko txuletaean dituzu. Hoize formula magikoa. Eta nik esaten dian, ni harakina naiz, eta beltzaina, eta haragia elikagai hona da, eta jaten dut. Sekula etzain burutik pasa kiloko txuleta bat jatea. Ez da konforme gelditzen. Uste bi edo 3 galdera egiten dizkit, eta berriz ere, Iñaki bino. Txuletaren 1 kilokoa jan izango duzu bat. Ez gizona, ez dudala jan. Handik egunetara, elkarrizketa irakurtzen hasten etzen ausartu esatea, baina antzeman genion. Kiloko txuleta jaten dut. Kazetari batek zerbait jarri nahi duenean, jarri egiten du. Denak ez dira berdinak, baina hori hola da. Gero beste zenbait galdera ere, bai? Aizu Iñakita, lehenkoan alegina egin aurretik urduri zeuden bat. Bai noski, nola emitzen ba urduri hongo. Nik harriaren gara joan behar duenean, nire burura bi aingeru etorri ziren. Aingeru zintzoa eta aingeru bihurria. Aingeru zintzoak esatzea, bera doten gaur harria ixe jasoko duk eta ekin zaio. Dari sinistu eta harriak abiatzen aizen momentuan, aingeru bihurriak, gaur ez du garriri jasoko. Zeba? Zara izgolatzen lenguan etxean, probaitikoan jasoa egin ditu itzela. Gaur gauza bera pasako zaik. Zein ez da urduri jartzen? Urduan ni, egoera hartan ezin dut harriaren gana joan. Urduan zer egin behar dut? Aingeru bihurri hori urrutira biali. Ni sinistu egin behar dut harri hori jasoko dudala. Bestela alperrik egingo diot. Beste galdera bat izaten zen, aizu Iñakita, harri hori jasotzen ari zerara ze pentsatzen duzu? Ze pentsatzen dudan? Nire burua bideokamara bezala lanean ari da. Ni harriaren agiatzen aizenean nire buruan irudia datoz. Ikusten dut nire burua harri hartu, gerrira ekartzen, herrian itzultzen, kolpe baten baten, beste baten baten, da bizkarrean berdintzen. Inorpen jolena gotitakit nola jaso dudan harria. Garai hartan, telebistako plato askotan ere honitzen nire harriari. Egun hartan, Madridera joatea tokatu zitzaidan. Madridera joan, elkarrizketetxo bat, harria jaso nuen, dantzan ere egin nuen, klake, sombrero, bastoi, frak eta guzi. Bai, ni banekien, telebista showa dela. Baina beste gauza batzuk ere garbi nituen. Ikusten nuen bazirela topiko batzuk apurtu beharrekoa. Eta horretan saiatzen ditzen. Eta gero, galderak egiten zizkidara, aizu Iñakita zuk, harria jasotzeaz gai, bai alduzu beste zaletasunik. Nola ez ba? Beste dozein bezala. Esate baterako, margotzea gustatzen zait. Bertsoa ere maite dut eta bertsoa kantatuko dizuet, esan nien. Hain justu, egun batzu lehentxeago jaio zen ere seme gazteena Xavier, eta jaiotza hori ikusi nuen, eta handik ordu batzuetara, nire emazteari 3 bertso eskaini nizkion, eta bertsoietako bat kantatu duen. Hilabeteak 9 eguna ere berezia, gau epela hartan hain goxo ginan, eskaini nizun hazia. Gaur indarkadaz eta oinazez, eman diozu bizia. Zurea zendun zurea dezu, baina ondo merezia. Gaur egun, telebista ikusterakoan ondoan zeuritzen dugu? Mandoa. Garai hartan etzen mandorik. Telebista ikusi nahi bat zenuen,
Eseri, eta ematen zizuna hartu behar izaten zen. Eta nunbait, nik egin nuen saio hori jende desentek ikusi. Eta nik burutik pasatu ere egiten ez zitzaidan tokietatik izaten ikuen deiak harria jasotzera joateko. Behin, Alicanteko herri batetik deitu zidan alkateak. San Vicente del Raspeig. Eta esan zidan, Iñaki, gure festetan harria jasotzea etorri behar duzu, baina festetako pregoia ere egin behar duzu. Bueno, ez du sekula egin, baina saiatuko naiz. Furgonetarriekin hartu, tapa, Alicantera. Herriko sarreran bi municipal bere motoekin, eta bega, etorri atzetik, eta ni moto eratzetik jotxo. Eta hartu ez da, udaletxe aurreko plazara eraman induten, saioa egin duen, pregoia edo delakoa ere zerbait aritu nintzen, eta gero, bazkaria zegoen. Eta bazkarian, pestetako erreginan zen, alkatea, agintariek, bazkari politia, sekulako pesta egiten duen. Moroak eta kristauen arteko desfileak eta horrela. Kafe garaian alkate hori altxatzen data esaten dit. Iñaki, badakit bertsoa kantatzen duzula, eta bertsoa kantatzea eskatzen dizut. Esan nien, bueno. Euskal Herrian zaletasuna handia bertsotarako, baina ez da berdina bertsoa euskeraz kantatzea edo gazteaz eta horrelatan. Favorez, bertsoa kantai dazu. Pixka bat pentsatzen egon nintzen, eta bertso antzeko hau eskaini nien. Cantando esta estrofa, quiero ser galante, compartir vuestra fiesta, recitar mi cante. Tenéis un gran alcalde y reina flamante, San Vicente del Raspeig, perla de Alicante. Garaitxura zan, guk Kanariak uarteak turismoa pilotzen ditugu, euskia eta turismoa. Haiek ere herri kirola badituzte. Eta Tenerife, Euskal Kanariar herri kirol jaialdi bat antolatu zuten. Hemendik barkuan, hiriak, egurrak, harriak, biali benituak, eta Tegeste izeneko herrian egin zen jaialdi hori. Hemen probalekua bezala, han terreroa izaten dute. Hemengo hiriak aritu ziran, eta beraien behiak eta zezenakin arrasta egin zuten, volkan harria jasota bultsua botatzen dute, eta badituzte. Artzaiaren saltoa ere egiten dute, eta badituzte olako gauzak. Jaialdia bukatu zen, eta gero ondotik, elkarri oparitxo batzuk ematen, eta janaretarten bazen. Festa guzien bukaera otordu bat egite baitu, eta han kanario batzuk hasi ziren kantuan, beraien kantu batzuk eta kantatzen, eta badute hizkuntza bat txistuz egiten dutena, Silbo Kanario ere. Benetan zoragarria da, entzuteko modukoa. Eta haiek kantuan ari zirela nek esan nion ere buruari, jotxo. Hemen bertso batek tokia badipa. Bertso bat kantatzea eleogek aizki. Eta hauxe botan du. Islas Canarias en un terrero, terrero de tierra amiga, cal y arena, piedra y sudor, esfuerzo, lucha y fatiga, manos unidas sobre la tierra, que nos une y que nos liga. Amigos nuestros de piel morena, amigos de la tierra viva. Ikusten duzue harriakin joan eta nola ibiltzen itzan. Eta harri horrekin hainbat toki ikusteko aukera mandeit harriak, hainbat kultura, hainbat jende. Eta gero naizen toki guzietan harri landua ikusi dut. Eta bere garaian, Grezia zarrean,
hainbat tokitan, harri hori erabiltzen zuten indarprobak egiteko. Duela gutxi Bilbotik emakume bat deituei, berak grabaketa bat egin duela, eta Etiopian, bai hemen da ohitura bat, mutil gazteak ezkondu aurretik, harri bat jaso bizkarrera eta bizkarretik atzera botatzen duela, eta bialik omen dit dokumentar hori. Harria, harri baldarra, mendiko harria, erreta harria. Euskal Herrian berezitasun bat egin dugu. Bai, amezketako albizuri handi mendian edo hartutako harri baldarra da. Baina momentu batean hemen arginari eskatzen diogu harriak egiteko, jaso harriak egiteko. Horixe da berezitasuna. Eta bueno, hori ikusteko aukera ere harriak eman dit. Baina benetan politikera badakizu zein izan den. Nire lurra, nire tokia, txokoz txoko ezagutzeko aukera. Eta baita ere, hemendik atzerrira joan behar izan duten seme alabak, han egin dituzten Euskal Herri txikiak ezagutzeko aukera. Eta horrek zure herria gehiago maitarazten dizu. 1985 urteko azarba zen, Argentinan Euskarastea egin zuten Nekotxean. Baina egun hartan Buenos Airesko Euskal Etxean. Eta, festa egintzen, sekulako ohitura daukate dantzak egiteko. Hainbat tokitatik biltzen dira eta sekuleko dantza biltzara egiten dute. Eta Buenos Airesko Euskal Etxe hortan, atzeneko feste bukaerako afari bat zegoen, jende batzuk kantuan hasi ziren, eta Bilbotik joandako batzuk bilbaina da kantatzen hasi ziren. Eta ni nire ondoan euskan, bastandik hartzai joandako batzuk. Eta nire buruari esan nio, hauek, beste zerbait gustora goentzuko litea ba. Eta mai gainean, tapatzeko zegoa papelezko mantel hortan, bolirako atera, eta 3 bertso prestatu nituen. Nire bertsoak baliorik baldin badute, noski ez dago bere kalitatean. Baizik eta, zenbait momentutan ikusi dudanean, bertsoarentzat toki bat badagoela, hor bertsotxo bat jarri izan duen. Eta nire ondoan, hemendik joandako gazteaiek hartzain, bertsoaren premian zeuden da, hau etxekatatu bizti. Baserri zarra ilundu zaigu, amanegarrezatean, bihotza minez ezin bizirik, bere seme bat joatean. Biak bat egin nahi izan dute, besarkadatxo batean, malko saminak larri xuriz, bide guzia betean. Jaio zinaten lurra utzita, urruti mundu haundira, Argentinako lurralde asko, geroztik euskaldun dira. Zuen aurrean itxas zabala, gainetik izardiz dira, baina ezaztu etxean gaude, zuen pausoei begira. Urte luzen zamaren zamaz, bihotza dago min bera, pauso luzeak laburtu dira, amilka eta gainbera. Zuen barrengo txoko
nahi dezutenen etxera itzuli, handenok zuen zaigera. Nik bertsoa kantatu nuenean enekian asko nire ondoan zeuden batzuk ze drama bizitzen ari ziren. Gaztetan etxetik atera, lan bila, zerbaiten bila, bizi modua ateratzea, bizi osoa lanean pasata, hil aurretik jaiotako etxeari bisita egin nahi, eta Argentinako egoera ekonomikoa zela eta bidaia ordaintzeko dirurik ez. Hori bizi zuten antzeuden batzuk. Harri horiekin 50 gehiago urtean ibili naiz batetik bestera. Halako batean mina nuen. Sendagilearen gana joan nintzen, eta gogor usteko hitzak esan zizkidan. Etzazu gehiago harririk jaso. Triste gelditu nintzen. Nola nintzen bat triste geldituko? Nere buruari esaten nion. Horren beste poz ematen ari zaidan bide hau bukatu alda niretzat. Halako batean, ni baino urte gehiago dituen aktore bati esaldi bat entzun nion. Esaldi nahiko gogorra. Berak esaten zuen. Nik orain, interpretatzeari ustea aparkatu eta heriotzaren zai geratzea da. Gogorra, baina niri lagundu egin zira. Talako batean ere buruari esan nion. Eta nik ere harria arintzen badut, ez aldezaket jasotzen jarraitu korputzari kalterik egin gabe. Hori egin duen eta horregatik nago zuekin hemen nire harria jasoaz. Eta harri honekin urtez urte, bide berdintxuetan, modu berdintxuan, udako berotasuna plaza erdian biziaz, hortxe, ationaren bilura somatuaz eta mutikozkorren txoramena. Behin da berriz, makurtu, hartu, bizkarrera jaso eta bota. Eta horlaxe udara osoan eta udazkenean. Negua etorritakoan, ikuluan, biobakarrik, txalekoa, gerriko bentza, arnasestua, bioztaupada, nekeak eta ezinak eta gainditu beharreko zaitasunak. Batzuetan, kezkati, kopetilu, nurumaku, baina halako batean, hortzak estutu, gerria gogortu, harri hartu eta daunba bizkarreraino. Eta berriz ere, plazarako bidea begi aurrean. Elkarregi ibili gera batetik bestean. Baita bide luzeetan ere. Zuzeran ere ametsen ispilu. Amestutako egiaren egizko ametsa. Egun hotzetan, negu ilunetan, trantzelarrietan, beti besaka da zuretzat. Eta ez du lotxarik inoren aurrean egiteko. Beti izango nauzu maitale fila. Zenbat ordu, egun eta urte. Zugan pentsatzen, zuri begira, zure gainean edo azpian, baina beti aurrez aurre, elkarri begirik edu gabe. Entzuten ditut hainbat gauz eta ez dagi, triste jarri, aserretu edo karraski egin. Entzuten dut, hotza zarela, astuna, iluna, baina zu ongi dakizu, nire ukituak esnatzen zaituela eta nire igurtziak piztu. Harindu nire magalean eta arrotu nire bizkarrean nire harri gutxuna. Behin, kazetari bat argazkilariak etorri zitzaidan, eta etxeko atal burutik begira argazki bat atera. Handik egunetara argazki hori eman zidatenean esaldi bat erantzi dio. Zenbat aldiz ate honetatik begira,
mutiko zkorran itzela, amets egiten duen gauzak egiteaki. Gaur amets egiten dut, amets egiten zuen mutikoarekin. Eta orai, beste amets bat egi bihurtu dut. Mutiko kozkorraren historia zueri kontatzea. Izan ere, oso argi eta garbi daukat, mutikoak 1 kiloko harria lehenengo handiz nola jaso zuen. Baita 200 kilokoa jaso zuenekoa ere. Eta 300 kilokoa noiz jaso zuen ere, erki gogoratzen dut. Eta handik goraka kiloka pixka bat nola ibili nintzen ere bai. Baina halako batean gorputzak esan zidan. Ezin dut gehiago. Mina dut, nekatuta nago. Pentsatu ere egin nuen harri jasotzea utzi beharko nuela. Harri txikiagoa jasotzen hasi nintzen. Goenka lezela eta egun oso bat pasatu nuen 1 kiloko harria jaso. 1007 jasoaldi manizkion. Beste urte batzuetan jarraitu nuen erakustaldiak egiten. Eta gero sendagilearen esaldi gogorra. Lortu dut horri ere bidea egitea. Baina badakit bide hau ere bukatuko dela. Eta orduan nire harria, nire pentsamentuan eta nire bihotzean eraman. Eskerrik asko denoi.